historian lehen aldiz, belaunaldi gazteagoek ez ditugu gure gurasoek baino baldintza ekonomiko hobeak izango. Pentsioa, ongizate estatua, etorkizuna, nola biziko gara nagusitzen garenean? Boomer, Millennial, Centennial, X, Y edo Z belaunaldia, berdin dio zein tributako kide garen, etorkizunean elkarrekin aritu beharko dugu arazo komunak konpondu alizateko. Etorkizunean belaunaldien arteko harremanak nagusituko dira. Tribu baseagoek nahiago dugu egiten duen politika. Hitz egiten duen politika baino. Hitzak baino nahiago ditugu ekintzak, iritzi emaileak zergarriak dira. Edo politika millennialekin konektatzen du, edo millennialak indarrez hartuko dira azkenean politika. Konfiantza handigoa dugu gizabanakoengan erakundengan baino. Pertsona eta bere balioak gehiago aixola zaizkigu ordezkatzen dituen siglak baino. Ez dugu promesarik nahi, agindutakoa betetzea nahi. Zergatik. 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 Zergatik.